Gaur aurkeztu dugu Laudioko ekintza eta kulturunea, hau da leku horren finantziazio proiektua. Alde batetikan, 2,5 milioi lortu izan ditugu beste administrazio batzuetatik, Foraldundiak 2 milioi euro jarriko ditu, eta Eusko Jaurlaritzak 1,5 milioi bat. Kasu hontan, egingo duguna da, Bilar bertan, tokiko gobernu batzordean, onartuko dugu antzoki horren, leku horren esleipenarekin hastea. Obrak 2 urteko epea iraungo dute eta espero dugu urte bukaera hontarako obrak ja hastea. Puntu importante bat da legealdi hontan lortu izan dugulako proiektu hau aurrera eramatea. 5,2 milioi ia euroko inbertsioa da, eta kasu hontan Laudio etorkizun hurbil batean esan dezakegu antzoki bat izango duela.